Lander Eizagirre, Jai Alai Winter Serieseko komunikazio arduraduna zara, ongi etorri txapera. Eskerrik asko, Amaia. Bueno, Winter Series bete-betean gaude, Lander, zer sentitzen da berriro frontoiak jendez beteta ikustean? Bueno, nik uste dut sentitzen dela, lehen udan bakarrik sentitzen genuen gauza bat, ez? Zesta punta azkenengo urte batzutan, hamarkada batzutan, ja Euskal Herrixen udako gauza bat zan, eta oin neguan hori sentitzea ja ohitzen hasi gara, ez? Hau da, neguan frontoia beteta egotea, jende berriz beteta egotea, ze publikoa azken 2 urteetan egin den publiko berria da, kirola ezagutu duena, ezagutzen ari dena, gustatzen zaiona eta frontoiak betetzen dituena, ez? Nik ezagutu denez horren aurkako eszenatokia ere, niretzat hori bizitzea bakarrik kriston posa da. Kontatu, ez dakienarentzat zer da Jai Alai Winter Series? Bueno, Jai Alai Winter Series da Gernikako frontoian, hau da, eszenatoki oso berezi batean, horrelako frontoirik nik ez dut ezagutzen, hain eleganterik, antzoki baten forma duen frontoi berezia da, bertara joan behar da, hor sentitzeko, ez? Atmosfera oso berezi batean, zesta puntako txapelketarik onena ikustea, ez? Astero, astelenetan, eta astelenetan jendea frontoira joaten da eta bete egiten da frontoia, ez? Pilotari onenekin, iparraldeko pilotariak, hegoaldekoak, hor nik uste zesta puntak asko lortu duela, Euskal Herriko ipar eta hego batuta, eta hori igertzen da, armaietan ere bai, eta txapelketarik onena astelenetan jendez beteta eta txapelketa berria oraindik, 3. edizioa da, baina bai iraultza bat eragin duena kirol honetan, ez? Behar zuena eta eragin duena. Espero zenuten alako arrakasta izatea? Bueno, espero genuen aurten bai, igez be bai, baina lehenengo urtean ez, ez? Bueno, astelen baten frontoira joatea orain ohitu garen arren, jende asko kezuen sinisten horretan. Jende asko kezuen sinisten zesta puntan neguan, ez? Zesta punta neguan posible da, beraz urte osoan posible da, eta zesta punta neguan eta astelenetan jendez betetzen da, ez? Arrakastatxua da. Eta, bueno, zalantza asko egon zen lehenengo edizioan, baina hori astebete o 2 buruan ja gainditu zen, eta ja ez dago zalantzarik, ez? Badakigu udatik jendea egongo dela neguan, ez? Jendea hasten zaigu ez dakit, ekainean eta uztailean bonoengatik galdezka eta kalean galdetzen, eta badakigu neguan ja bete egingo dela frontoia. Zaila izaten da gainera, ez da, sarrerak eta lortzea? Bai, horre egoten da paniko momentu bat ere bai, ez? Horretarako gu beti aholkatzen dugu bonoa egitea, ez? Bonoa egiten baduzu edo bazkide egiten bazara, partida guztietan duzu zure eserlekua erreserbatuta, hori egiteko aukera egon da, eta gero zer gertatzen da, egun seinalatuetan finalera nahi duzunean joan, oso zaila da sarrerak lortzea, ez? Beti doanarentzat, bermatuta daukazu, bonoa egindakoan, eta bakarrik finalera joan nahi duenak, gero eta zailago izaten du, ez? Hori ez Gernikan bakarrik, Markina Xemenen eta beste frontoi batzutan ere gertatzen zaigu, hau da, bonoa eginda beti nahi baduzu joan, izango duzu leku eta bestela, kosta egiten da, gero azten dira WhatsAppez eta eskatzen, eta ezin da, berandu da. Nola dator aurtengo Winter Seriesa? Bueno, Winter Seriesa dator berrikuntza estetikoak ditugu, eta ja ikusgai daude, ez? Niri asko gustatu zait aldaketa hori, hau da, bikote bakoitzak bere koloreko kamiseta izatea, berrikuntza da Euskal Herrian, zesta puntan hori ez da berria, ez? Beti jokatu izan da zesta puntan, bikote bakoitzak kolore batekin, gorria, horia, morea, berdea edo zuria, ez? Estatu Batuetan. Baina, zesta puntak, identitate hori, munduan ibili izanaren identitatea badauka. Badauka estetikan, badauka pilotarian ez dakit hiztegian, badauka frontoian dagoen giroan, eta niretzat, kirol arlotik aparte, berrikuntza estetiko hori polita eta ona izan da. Modernizatzailea Euskal Herri mailan, baina zesta puntan hori ez da berria, ez? Orain ona ekarri dugu eta
eta bueno, aldaketa hori egin da. Modernizatu egin duzue kirola? Bai, modernizatu egin dugu edo esango nuke zestapuntak berez dituen kualitate edo ezaugarri edo identitateak batu ditugula, ez? Batzutan, estatu batuetan ikusten zena, Euskal Herrian ez zegoen ohitura hori edo tradizionalagoa mantendu izan da, ez? Duela, 10 urtera arte, ez? Guk egin dugu apur bat, batu, zestapuntak Miamin duen identitatea, Gernikan duena, edo Donibane Loitzunen duena, edo Mexikon izan duena, ez? Apur bat, identitate horiek batu, guztiak dira zestapunta, eta aldaketak egin dira, duela urte batzuk ja, formatu aldetik, joko formatoan, egin dira estetikan, eta batu, ez? Baina modernizatu ere, bai, noski, Gernikan bertan teknikoki aldaketa asko egin dira, eta horiek asko, ez dakit, puztu ez, baina bultzada handia eman diote zestapuntari. Musika ere egoten da frontoian, ez da? Bai, bueno, ja ikusten hasi naiz eta hori pozgarria da, beste leku batzuetan ere hasi direla, ez? Formato hori eramaten edo eraman nahian, ez? Ondo ikusten dut. Nik uste dut gustu handiz jartzen dela musika zestapuntan eta Gernikan, ez? Musika jartzea, ez dakit, zuk eta nik ere, playlist bat, taberna batean moduan da, taberna denetan dago musika, ez? Musika ona ez dago taberna denetan, bueno, nik uste dut Gernikan musika asko zaintzen dela, argiak asko zaintzen dira, soinua asko zaintzen da, giro asko zaintzen da, atmosfera bat lortu nahi duzulako, eta jende bat erakarri nahi duzulako, ez? Nola erakartzen duzu, zuk nahi duzun jendea, bueno, atmosfera hori lortuta, ez? Horretarako gauzak asko zaindu behar dira, asko landu behar dira, eta musika da, baina musika, nolako musika, eta hori guztia da, bueno, ez dakit, opari bati jartzen zaion enbalajea bezala, ez? Garrantzitsuena da kantxakoa. Pilotarien ikuskizuna, zesta, pilotariak eta frontoia, ez? Besteak lagundu egiten du, baina oinarria betikoa da eta da zestapunta. Esan dugu Winter Serieseko komunikazio arduraduna zarela, zer da zehazki zuk egiten duzuna? Bueno, nik egiten dudana da Euskal Telebistarekin batera, ez? Lan egin kasu honetan, bi zatitan gaude, Euskal Telebistak programa egiten du, Winter Seriesa telebista programa bat da, eta nik antolakuntzaldetik hori komunikatu behar dut, prentsara, ze partidu dauden iragarri, partidan zer gertatu den kontatu, ze askotan, kontatu egin behar da, ez? Zestapunta ulertzeko ere apur bat ikasi egin behar da, horretan ari da ETB ere, jendea ikasten ari da, telebista saioan bertan, ulertzen, ez? Eta nik hori egin behar dut kontatu, gero komunikabideko horren berri eman dezaten, eta baita, sare sozialetan, telebistan ikusten ez ditugun gauzak erakutsi, eta gerturatu azken batean, bai komunikabideetara, bai jarraitzailetara, ze, ez gara, ez dakit, munduko kirol jarraituena, baina ni pozik nago zestapuntak sare sozialetan duen jarraipen gaztearekin, ez? Eta gazteak duela urte batzutatek zestapunta, ez dakit, erakarri egiten die, naiz frontora joan, naiz ez, baina sare sozialetan bai ez. Eta horretan ari gara. Zestapunta unerik txarrenean, zegoenean, markatu zenuten tantoa? Bai, momentu zailenean, momentu txarrak asko izan ditu agian, asko ez, izan du luze, momentu txar luzea izan du, ez? Orduan zestapuntak, nahiz eta txarto egon, estatu batuetan oraindik egoera okerrean, baina bizirik egon denez, ezin izan da hemen, ez, horri buelta bat eman. Orduan, estatu batuetako ura erori arte, ezin izan da gauza berri hau sortu, ez? Ze, pilotariak han zeuden, hemen udako etapa genuen bakarrik, azkenengo urteetan jente asko joaten zen frontoira, baina udan bakarrik, ez? Orduan, gaztelu hori, estatu batuetako erori denean, orduan sortu da aukera, momentu zaila, ausardia uste dut izan duela, hau aurrera eraman duen jendeak, bai Euskal Telebistak eta bai eraman enpresak, eta gero funtzionatu egin du, ez? Egin behar zen, funtzionatu espalu, hor geldituko zen, baina funtzionatu egin du. Zergatik, nik beti sinistu izan dut kirol honetan. Kirol honek, ez dakit, erakarri izan badu jendea Shanghaiin, eta New Yorken, eta Mexikon, eta Buenos Airesen, eta Milanen, eta Alejandrian,
zerbait badu, kirolak, bestela ez zen iraganean hori gertatuko. Beraz, guk sinisten dugu produktuan, kirolean, eta kirol horrek Euskal Herrian ere baduela etorkizuna. Eta zuretzat zer du Zestapuntak? Bueno, Zestapuntak duela gutxi egin du Oskar Alegria zinegileak laburmetrai bat Zumeta 23, Zumetaren inguruan, eta Usurbilgo Zumetaren artelan famatu baten interpretazio bat egin du Zubietako pilotalekuan, eta aukeratu ditu Zestapuntako jokalariak zestarekin pinturazko pilotak hartu eta horma bat margotzeko, kuadro erraldoi bat egiteko, eta galdetu diote Alegriari zergatik Zestapunta, harmonia bat dauka kirol horrek. Pilotariaren mugimenduak, pilotarenak, jauziak, harmonia bat dauka. Estatu Batuetan, ez dakit Amaia ezagutzen duzu, garai batean saltzen zuten eslogan esan ballet with bullets, baleta bala artean. Arriskua ere badu, jendea hil eginda, Zestapuntan jokatzen, kaskoa horregatik dago orain, baina du arriskua, abiadura, munduko kirolik azkarrenetakoa da, du elastizidadea, eta ja berez, ez dakit, ezagutzen zuk norbait etortzen bazaizu Gernikara, eraman frontoira, inoiz ikusi ez duena, Zumitzez egindako erraminta batekin, pilota bat hartu eta 300 kilometro orduko jaurti eta hor, dantzan aritzea edo baleta egiten aritzea, berez da erakargarria. Eta nik hori beti izan dut argi, baina izan ziteken kirola gero eta txarrago edo desagertzea, baina ez bizi izan dut bere goraldia. Munduko hainbat txokotan izan du arrakasta kirol honek, errepasatu dezagun gure kirol nazioartekoenaren historia. Noiz hasi ziren pilotariak atzerrira joaten? Bueno, egingo dizut galdera alderantziz, noiz iritsi zen Zestapunta Euskal Herrira. Zestapunta atzerrian sortutako kirol bada, Zestapunta ez zen Euskal Herrian sortu. Argentinan sortu zen Buenos Airesen. Orduan jokatzen zen Buenos Airesen eta munduko beste leku batzuetan xisterekin, baina ez ziren oraingo Zestapuntak, ziren laburragoak eta egite zuten pilota zetorre moduan azkar jaurti, joko garbi antzera. Dator eta nik bota egingo dut. Eta pilotari bat egon zen, 19. mende bukaeran, Meltxor Gurutzeaga, errenteriakoa, min hartu zuen, eskuturrean, eta esan zuen, nik jokatzen nahi dut jarraitu, baina zuen indarrik, galdu zuen habilidadea eskumuturrekoa pilota ondo jartzeko. Eta berak asmatu zuen Buenos Airesen Zestapunta, hau da, zesta orduko xistera egin zuen luzatu, eta ez zuen ez eskumuturrean indarrik egin zion poltsa bat, orain ikusten dugun, zestak duen atzeko poltsa txiki hori, pilota gelditu eta botatzeko. Catch and throw, Estatu Batuetan esaten dute, egin behar da pilota hartu eta bota. Lehen zen, datorren moduan bota, eta orain da catch and throw, hartu eta bota. Zer gertatu zen? Bueno, zesta berri horrekin, ordura arteko jokoari irabazi egiten ziola, Zesta horrekin, hobeak ziren, azkarrago botatzen zuten, indar gehiagorekin, pilotara joateko horrezagoa zen, eta azkenean Zestapunta egokitzapen bat da, evoluzioa. Hau hobea da, edo eraginkorragoa da, bestea baino, orduan hau geldituko da. Buenos Airestik Euskal Herrira ere iritsi zen eta mundura zabaldu. Euskaldunak munduan zabalduta beti egon diren moduan, eraman dute Zestapunta, eta Asia ingurura, lehen aipatut Shanghai eta Tianjin Txinan, izan dira frontoiak, Filipinetan noski, eta gero gertatu dira iraultzak, gerrak, eta beti joan da mugitzen, Kubara, Kuban iraultza, Floridara, eta hor joan da beti Zestapunta mugitzen, eta garai baten abenturero batzuk ziren, jakin ere bazekiten nora zioazen, tren batean sartzen zirenean edo itsasontzi batean, Makaora joateko. Helduko ziren eta jokatuko zuten, eta horrela ibili da beti Zestapunta. Eta zer aurkitzen zuten pilotariek atzerrian? Ze asko izan ziren atzerrira joan zirenak, familiekin? Bueno, batez ere, migratzaile batek beti bilatzen duena, ez da dirua irabaztea edo etorkizun bat norberarentzako.
Imaginatzen dut hemen baserria edo arrantza zegoela eta bizi modu edo egoera ekonomiko gogorrak eta atzerrian hobeak aurkitzen zituztela. Diru asko irabazten zuten? Bueno, denetarik. Nik oso bat izan dut pilotari eta atzerrira joan aurretik Espainiar estatuan Las Palmasen, o Kanarietan edo Mallorcan eta jende asko jokatu du eta uste bat dago, jendeak diru asko irabazi duela, baina jende askok pilotan jokatu izan du eta beste lan bat egin behar, pentsioa ordaintzeko. Gero, estatu batuetara iristea hori bai izan da, dolarraren aldaketa, diru askoko urteak izan ziren, bai Mexikon ere bai eta beste leku batzuetan, baina ez nuke orokortuko diru asko irabazi dutela pilotariak, denetariko sasoiak egon dira eta batzuk diru asko irabazi dute eta beste batzuk normal eta beste batzuk ahal zutena. Estatu Batuak zen askoren helmuga eta sasoi baten NBA-ko jokalariak baino ezagunagoak ziren zesta punta jokalariak. Bai, begira, Miami Heat oso ezaguna da gure ikusentzuleak ezagutuko dute Miami Heat, baina Miami Heat kirol berri xamarra da saskibaloia Miamin. Zesta puntak 100 urte baino gehiago daramatza Miamin eta saskibaloiak ez dakit, Miami Heatek 80. hamarkadan edo horrela. Beraz, leku batzutan kirol lokala zesta punta izan da, batez ere Miamin, eta 80. hamarkadan hasi ziren gauzak asko aldatzen, zesta punta ere gainbeheran, beste kirol batzuk NBA, Michael Jordanekin eta unibertsalizatu zen, eta Nike markarekin, eta faktore asko gertatu ziren, baina zesta punta, eta Habanako garaietan eta modako kirola zen orain Euskal Herrian den moduan, edo Gernikan bada eta Euskal Herrian ere, Euskal Herri guztitik dator jendea Gernikara. Estatu Batuetan momentu baten puri-purian egon zen kirola, agian jendeak ez du jakingo, baina Manhattanen, New Yorkeko bihotzean frontoi bat zegoen. Bai, Dani, zuri ere esandakoa naiz hori, ane lanean zeudenean, Jerairi ere esan diot orain, eta Kirmen Uriberi eta alegintzen naiz, han dagoen Euskaldun bakoitzari izaten, Manhattanen Bryant Parken, ezin da erdirago egon ez, han hipodrom izeneko antzoki handi bat zegoen eta frontoi bat eraiki zuten. Badaude New York Timesen eta artikuluak, inauguraziokoak, 4.000 pertsona inaugurazioan, euskal pilotariak, zesta punta jokatzen, apostuen lizentzia nahi zuten eta ez zuten lortu, baina Times Square 7. etorbidean dago, esan maila, 6. zegoen hipodrom, frontoia, 4.000 eserlekurekin, Bryant Parken albo-alboan, uste dut New Yorkeko liburutegi nagusi hor dagoela ere, Gabonetan izotz gaineko pista jartzen dutela. Ni geroan egon naiz, eraikina ja ez dago, baina nola liteke hemen New Yorken hau egon izan ez. Orduan lizentzia apostuena iritsi balitzaile, behar bada beste evoluzio bat izango zuen. New Yorken arrakasta izan balu, esen lizentzia iritsi eta kendu egin zuten. New Yorken ez, baina beste toki askotan egon dira frontoiak. Bai, eta beti orain aldatu den hori ez, beti apustuari lotuta. Orduan, horrek zer egiten dizu, apustua ondo badoa edo espadoa edo legezkoa bada edo ez, beti pilotariak eta frontoiak dantzan egon dira. Hemen legeztatuko gaituzte, hemen ez, itxi egin dute pilotalekua, orain zesta puntak hori atzean utzi du, eta garrantzitsuena da, ikuskizuna, partiduak, kirola, eta horrek ateak zabaldu dizkio, ate berriak ireki dizkio zesta puntari. Estatu Batuetara itzulita inflexio puntu bat egon zen, greba bat egon zen pilotarien artean. Kontatu nola izan zen hori? Grebak bat baino gehiago egon izan dira, Estatu Batuetan, 78an bat famatu egon zen, 88koa da famatuena ez. Pilotari batzuk baldintza honak zituzten, baina beste batzuek ez. Eta batez ere, pilotariak euskaldunak ziren, gehienak, ia guztiak, gehienak ikasketa gabekoak, Estatu Batuetara joaten ziren, eta hango enpresek aprobetxatzen zuten askotan egoera hori. Eta pilotariak ere hasi ziren eskatzen, antolatu nahi zutela edo sindikatu, eta hor enpresak gogor jarri ziren, pilotariak ere bai, eta pilotariak oso momentu gogorrak bizi izan zituzten, oraindik ondo gogoratzen direnak. Estatu Batuetako kirolaren historiako grebarik luzeenak egin zuten, ia 3 urte.
batzuk arrantzara joan ziren, besteak etxeak margotzen, besteak Euskal Herrira itzuli, familiak, egoera oso zailak, eta hori eta gero ezen ezer lehengoa izan. Azken urteetan, lege bitxi bategatik zegoen bizirik Zestapunta Estatu Batuetan, kasino bat izateko beharrezkoa zen, edo txakur lasterketak, zaldi lasterketak, edo frontoi bat izatea, eta horregatik kasino askok lizentzia izateko Zestapunta izaten zuten, eta bitxia zen makinen atzean aurkitzen zenuela frontoia, ezta? Bai, hori da, helen esan dugun apostura bideratutako ikuskizuna izan delako, orduan, Zestapunta baino azkarrago da jokatzeko tragaperraz bat, edo erruleta bat, partidu batek bere iraupena dauka. Apostuaren munduan ezin duzu lehiatu makinen aurka, eta, Zestapuntak hori itxi egin behar zuen, etapa hori, apostuena. Ez da oso duina izan azken aldi hau, makinekin edo kasinoekin elkar bizitza hori, gogorra egiten da. Kirola bizirikoteko kasino bat hilotuta egotea, bukatu da, zestaren onerako, eta askatu da, pixu horretatik, harri hori askatu du, eta orain zestak egin dezake nahi duena, ikuskizun moduan, gustatzen zaionari eskaini eta horre erabakiko da. Daniako frontoia zen bizirik zegoen azkena edo martxan zegoen azkena, niri egokitu zitzaidan frontoi horren itxieran egotea, pilotariak negarrez ikusi genituen, publikoko hainbat zale ere bai, baina zuk Euskal Herritik zer sentitu zenuen itxiera egun horretan? Bueno, ezustekoa izan zen, eta niri ere ezusten iritsi zitzaidan, baina ezin esan inork aurreikusi ez zezakenik, Daniako frontoia 53an ireki zen, eta 80. urtetik aurrera ez da ondo joan. 30 bat urte arrakastatxu, eta 30 bat urte beherantza, dekadentziara. Beraz, zuk ikusten duzunean gauza bat iritsi behar dela, sorpresaz bada ere, neurri batean esperotakoa da. Nik pen hartu nuen, bertan lanpostu bat zuten eta galdu zuten lagunengatik. Kirolarengatik, ikusten nuen hori beharrezkoa zela hori gertatzea. Zabalik balego hobe, baina ixteak aukera berriak ekarriko zituela eta ala izan da. Onerako izan da Euskal Herri mailan eta kirolaren mailan. Daniak orain zabaltzen du, pelotari gaztea joaten dira, beste baldintza batzuetan, hilabete 2 edo 3 egitera, eta bizirik dago, 2. mailako pilotariekin edo, eta Zestapuntak mantentzen du nazioarteko espiritu hori oraindik badago afizioa. Baina indargunea orain Euskal Herrian dago. Indargunea Euskal Herria da, Winter Seriesa, Jai Alai Liga ere baina, hegoalde eta iparralde batuta martxan dagoena, eta besteak hor daude, mantentzen dute afizioa, pilotarekuak badituzte, eta etorkizunen ikusiko da bide hartzen duten atzerriko frontoiak. Zer esaten dizuete zuei pilotari zarrek? Atzerrira joan ziren horiek orain ikusita nolako giroa sortzen duen Winter Series honek, nola dagoen Gernikako frontoia astelenero jendez beteta asko oso gazteak dira gainera, zer esaten dizuete? Jente asko emozionatu egiten da. Hainbeste sufritu du jenteak, frontoia gaizki ikusten. Nik ezagutzen du jentea, Zestapuntako izarra handiak izan direnak, Txino Bengoa eta Giza Sola eta Markina Xemengoak, kotxe hartu eta edonora doaz, partidu guztietan daude, ume batzuen moduan gozatzen dute frontoietan, irribarre bat daukate, jendez beteta, gazteak, musika, ambientea, beti izan da, Jai Alai hori da. Jai Alai ez da frontoi triste bat, eta ez dakit, jendea purua erretzen eta lehen zen moduan. Jai Alai da, gazteak, denetarikoak, jendea divertitzen, ondo pasa, musika izan edo ez, baina giro hori sortu behar da. Askotan frontoia egon daiteke beteta, baina ez da Jai Alai. Ez dago, batzutan nik egiten zu, hemen festa dago, jendea diversioa dago, ondo pasatzen ari da, eta hori dago orain frontoietan. Eta nola ikusten duzu Zestapuntaren etorkizuna? Zestapunta bere bidea egiten ari da, eta oraindik azteko edo goruntza egiteko margena dauka. Pauso garrantzitsuak eman dira, iparraldea eta hegoaldea batuta, liga bateratu horretan, eta bide horrek erakutsiko du, nora arte heldu daiteken. Badaude, ez dakit, Zestapunta
gauza lokal izatetik pixkat Euskal Herrira zabaldu egin behar da. Ari da Euskal Herri osotik, Gipuzkoatik, Nafarroatik, jentea Gernikara joaten da astelenetan. Eta beraz, lehenengo hemen sendotu behar da. Benetan, afizio sendo bat eraiki, ez da zerbait uneko edo efimeroa izan, sendotu, handitu, eta bideak erakutsiko du, nora arte heldu daiteken, ez? Beti ezin da gorantza egin, momentu batean gelditu beharko du edo ikusiko dugu. Baina, momentuz gorakada horretan dago, beraz, jarraitu lanean, jarraitu bide hori jorratzen, eskerrik asko Lander eta frontoian ikusiko dugu elkar. Edarto, eskerrik asko, gonbidatuta zaudete guztiok. Ez dut ondoen igual lan buelten moten eta zer dauka zestapuntak, futbolak ez daukana. Zer dauka zestapuntak, futbolak ez daukana? Bueno, gauza bat behintzat abiadura, ez? Abiadura zestapuntak duena ez dauka futbolak, eta giroa zestapuntako frontoietan dagoena ez dago futboleko zelaietan. Futbolean itzalezko giroa dago, zestapuntakoa bat diferentea da. Iritsiko alda kaleko saltzaiek puntisten kamiseta faltsuak saltzen dituzten eguna? Bueno, iristen bada, nik erosiko ditut zestapuntako kamisetak. Erosten ditut orain ere, Amazonen eta eBayn eta aspaldi deskatalogatutakoak, Miamikoak edo, ez dakit, hainbeste frontoitakoak eta hemengoak ere faltsifikatzen badituzte, ni erosle izango naiz. Puntista txarra zinelako egin zinen aditu? Bueno, galdera zuzendu behar dut, ez naiz puntista txarra inoiz izan, ez naiz puntista izan, eta ez naiz aditua, beraz, ez puntista txarra, ez aditua. Gustatzen zait jarraitzea eta pasioa daukat, baina ez dut inoiz izan jokatzeko, ez dakit, inbidiarik edo asmorik. Euskarazko hiztegian ez zegoen berbarik Winter Series jaialdiari izena jartzeko, badago, ez? Zer bat Euskal Herrian hainbeste ingelesezko izen, Winter Series hasieran baten bati belarrira txirriatuko zion, ingelesezkoa dalako, baina nik ez dakit, barneratu dut. Egongo zen, baina niretzat ondo jarrita dago, marka egin da. Winter Serieseko sarrerak beti agortzen dira. Zenbat gonbidapen eman dituzu eskutuan? Ez noa gezurrik esatera, baina ia inoiz ez dut inor gonbidatu. Ia inoiz ez. Normalean ez dut sarrerarik aukitzen. Noizbait egin dut albotik eskariren bat, eta zerbait lortu dut, baina ez dira agoten. Hau, takian erosi behar da, eta hortik kanpora edozein izan da ere, ez da, sarrerarik ez dago eskura, takiatik aparte. Balixo da honek.